Arratsalde on danoi. 2025ko apirileko 29ko osoko bilkurai emango dixeu hasieria. Gai zerrendan 5 punto dakau. Lehenengoan martxoko 27ko udalbatzan ohiko osoko bilkurako akta onartzia, hala badagokixo behintzat. Bigarren puntuan, beti bezala, 2.2 azpiatal desberdin, 2025ko martxoko alkate, hirigintza eta jendarte alorretako ebazpenak, eta bigarrenean udal jardueraren kudeaketako beste zenbait egintza. Hirugarren puntuan, zinegotzi berriaren kargu hartzia, laugarrenean klima eta energia plana, eta bosgarrenean erregu galderak. Lehenengoakin hasiko gaur duan, martxoko aktan, zehose, aldatzeko, jasotzeko, onartuta gelditzen da. Bigarren puntua jungo gea. Alkate ebazpenak dakau 88tik 155, berez, 218 ebazpen dira, baina 89 eta 116 bikoiztuta doz. Orduan, bat kendu behar da. Hirigintza ebazpenetan 59tik 69, 21 ebazpen, eta ongizate edo jendarteko ebazpenetan 15tik 25, 11 ebazpen. Ez da gitxu badakazuen zehose, galderaik, hemen? Ez da ere? Galderak berez bai, baina igual ez dira plenuan komentatzeko, eta igual batzordian, badoz gauza atzuk atentzio ditzu digutenak, baina igual ez dira hemen komentatzeko gauzak, eta... Bale, batzordetan komentau, oso ondo. Udal jardueraren kudeaketako beste zenbait egintzan, nik baditxute 3 gauza komentatzeko, da gero beste zinegotzixak ere badak gauza batzuk. Nik batetikan atzoko itzalaldixan aurrian eskerrak ematia nahi deu. Ze, arazo batzuk gertatu zian eta horre euki gendu zen bai udalangileak eta bai herritxarrak ere, laguntzeko prest, borondatia ikusi izan, herritxar desberdinak etorri zian beuren laguntzia emateko prest, eta beurai esker, arazo batzu irten bidea eman zizeun, orduan bene-benetan eskerrik asko danoi. Bestetikan, organikoen kontenedoretako txartel berrixea. Mankomunidadetikan etorri da aldaketia eta Debabarren osoko herridanetan eman da aldaketa hau. Duela urte batzuk ohitsu ginen txartela erabiltzen, kontenedoria zabaltzeko, baina pandemia dela eta ez dela txartelen erabileria anulatu zen eta oan berriz jarri da martxan. Batetikan, ohandikan, herritxar batzuk ez dugu jaso txartela, etxea iauzaku geixen bat eta barakitz akatz batzuk egon diala horre, baina geixen bat ordutikan jarraitzu deunak txartelakin organikoan, boltzak makinatikan ateatzen jarraitzu deunai etxea iauzaku. Bato bestei ez, eta horrek jaso bihar izan dugu beste erabatea. Gero jarri, mankomunidadeko langileak egon dira egun desberdinetan, ordu desberdinetan, batzuetan izan dira goizez, beste batzuetan arratzaldez, toki desberdinetan txartelak banatzen. Eta ordutik, baina udaletxean 2 txartelak, orduan txartelik ez dakazuenak udaletxea etorri behartzeat jasotzea. Harrera etorri eta emango zatzue txartela. Beste kontua da, atzo olako paniko bat ontzan goizeko 8:00 herrixan, kontenedorak ez zialako zabaltzen, txartelak ez zegoela funtzionatzen, zabor pilua gelitzu zian, boltza pilua gelitzu zian kontenedore kanpoan, eta herritxar batzuk etorri zian udaletxea, deitzu zeuen, eta banaka junginen kontenedor danak konprobatzen, eta txartela badabil, eta kontenedor danak dabiltz. Telegrametikan zabaldu gendun vertikalian jarri behartzala, ze iruditzuzakun igual hola zala, baina ez, horizontalian jarritxa ere zabaltzen da. Enbiar dana da urreatu, ez zentimetro batea utzi, ez da datafono baten bezala igual hola hartzen dizula. Bertan urreatu behar dezu, bertaino, eta jartzen badezue parian, pehauta, hobeto. Segundu bat tardatzen deu, argi berdia biztutzen da, eta kontenedoria irikitzen da handik 10 bat segunduta esango neuke, itxitzen dela. Orduan, berez arazoik ez dugu ematen. Orduan, pazientzia pixkat, eta nik uste pazientzia pixkatekin konponduko dela.
Eta gero hirugarren puntua, baina inoan esan ere, mutrikun, etorkizuneko hondartza eta portu eremua herritarrekin gogoeta izenakin abiatu genuen parte hartze prozesu bat oandala hilabete batzuk. 3 fase desberdin bezala izan ditu, bata izan zen geure barne mailan hasi ginean prozesu hortan, eta 3 alderdixo jarri ginean adostasun batzuta eta aiatzeko, jarri ginean baitxa herriko eragile desberdinakin, geure aldetikan lasai-lasai mai baten inguruan jarri eta iritzi desberdinak emateko. Bigarren fasian, prozesu hau hasi gendula Aztikerrekin, eta beurak izan ditugula bide lagun. Bigarren fasian, Aztiker egon zan eragile horrekin elkarrizketa desberdinak etxen, baitxa kaleko jendiakin ere, norbanako desberdinakin, elkarrizketa batzuk etxen. Eta hirugarren fasia izan da elkarrizketa horretatik ateatako ondorixuekin diseinatu da galdetegi bat, eta galdetegi hori banatu da herriko etxedaneta. 409 erantzun jaso dira, eta datorren astelenean, maiatzak 5 atzaldeko 6 zabielen, Aztikerrek beak emango ditu galdetegi horren emaitzak. Orduan hemendikan gonbidapena iruritzezaku gai importantia dalata. Hortxe zian ere hirurak. Atzalde hon danoi. Kirolakin hasiko gea, lehengo da behin, da tokatzen da zorionak eman Mutriko Arrauntaldeko neska infantilai, Gipuzkoako, Euskadiko txapeldun izatearren, eta, juntzandomekan Espainiako txapelketan zilarra lortzeagatik. Bai zorionak eman neska infantilak, eta bai Arrauntaldian lanian dozen jende da nahi. Esan, Miruaiz pilotalekua azkenengo astelehenetikan bizar arte itxitxe gongorala, mantenu lanak dialata, motorra, saria eta tolduak mantenu lana gozetzen, urteroko mantenu lana, orduan, bizar arte itxitxe gongora eta ostegunian martxan. Garapenetik esan, etorrirala Mutrikuko 9. loratu Mutriku bono kanpaina, bizar apilako eta marrian hasiko da, oanguan bonuak esango hori 30 eurokuak, herritarrek bono bakoitzeko 20 euro ordaindu beharko dugu. Guztura, 1.350 bono jarriko dia martxan, azkenengo bono kanpainan baino gehiago, 40 establezimentuk parte hartu dute, eta esan bezala, bizar apilako eta marrian hasikora martxan, eta maiatzak 18an bukatuko da. Bonuak hartzeko, beti bezala, turismo buleguan egongo die eskuragarri, aste hartetik ostegunera 10-etatik ordu biseta, ostiral eta larunbat 10-etatik ordu biseta eta 4-etatik 6-eta, eta esan, oain zubisa datorrela, baina zubixan ere turismo bulegu irikitxe ongora, orduan, danok eukiko aukeria, turismo bulega jutia bonuak hartzea. Honekin zer nahi da lortu? Honekin nahi dana lortu, azkenian, 2 astetan 40 euroko inpaktu ekonomiko bat, o diru sarrera bat eukitzia minimamente herriko merkataritzak, eta bigarrena da, ez deuna astu behar da, herriko familiei, 13.500 euroko laguntza bat ematea beron erosketa almenai. 13.500 familiei da 40.000 merkataritzai. 40.000. Esan, Berdeleunian, pixkat Berdeleuna juntzan, ekintzetan jentiak hartu zuen parte, Berdeleunian inoizko pentsio geixen enzan, Valentin Xabi, baina uro amatxu zian, horren ginean dano jota fuego. Orduan, importantia da, Berdeleun ezala egon arazo hondirik, larririk izan egon, guk udaletikan balorazio hon bat etxeu, eta berriz esan, eskerrak eman bolondrez da nahi, porque buru gabe hau esango posible etxia. Eta bukatzeko, ikusiko zinuen, ja konbendu baria movimientua dola, martxan hasi da ja konbenduko obrak, orduan, hor esan lehike da, segurazki, egon arazoak egongo dia, baina, gu udaletikan zatuko geana da, arazo horrek minimizatzen edo minimizatzen.
Bai, listo. Bueno, atzalde ondan hoi, ni komentatzeko bakarrikan gainean dakagula Euskaraldixa, 2025ko maiatzaren 15-etik 25-era izango da, 4. edizioa izango da urtengua. Euskaraldia euskararen erabilera aktibatzeko mugimendua da, eta orain arte udazken bueltan izan arren, hemendikan aurrera udaberrixan egingo da. Bixar eukiko deu beko plazan mutrikuko 11akuan aurkezpena, zazpiretan, eta bakarrekan parte hartzeko deixa luzatzen dugu bai udaletikan, herritxarrak izena emateko Euskaraldixan, aukeratzeko bakoitzak bere rola, izan hau bizi edo belarri prest, eta danok elkar mugituz egingo degula. Beste gabe, horixe. Atzaldeon, gobernantzatik, gauza bakarra, Gaztaini eta Almirantea kaleko parkian makinaria, tubo parke bezala ezagutzean makinaria gaur bertan sartu da, dakizuen bezala berritzagoaz parke guztia. Orduan, bihar espero da lur mugimenduak egiten hastea, ze parkea luzatu ondillo izango da oain arte zena baino. Eta gauzak ondo baldin badi joazte, 2-3 astetan, hau da, maiatzean bertan ja parke berrixa egongoa eta gozatu halko dugu eumiek. Bale, aurre ingo deu. 3. puntuan, zinegotzi berriaren kargu hartzia. Badakizue, otsaileko plenuan Joseba Palentzuelak bere karguai, bere errenuntzia aurkeztu zoala. Urrengo plenuan nik hartu noan bere kargua, alkate kargua, eta faltazakun gure 7. zinegotzia sartzea. Eta, hemen dakau nahia elez garai prest, eta nahi dezu denean. Eta elektoral zentraletik jaso da nahiaren kredentziala, zinegotzi kredentziala, bateragarritasun eta ondare aitorpenak ere aurkeztu ditu, eta jarraian karguaren zin egitea egin beharko da. Formula irakurriko diot eta ondoren nahiak erantzun dezuna. Zin egiten duzu edo hitza ematen duzu zure kontzientziaren eta ohorearen izenean zinegotzi karguak sortuko dizkizun betebeharrak zintzoki beteko dituzula indarrean dagoen ordenamendu juridikoari leial izan da? Bai, legeak diruz hitza ematen dut. Listo, nahia. Barakigu ondo ingo dezula, borondate dana jarriko dezula, eta ongi etorri. Hemendik aurrea, hiero hementxe, bai, maixan. Aurra jarraitzuko dugu orduan, 4. puntuan, klima eta energia plana. Ekologia batzordetik eramanda eta Ionek aurkeztuko dugu. Arratsaldeon. 2024 urtearen herrialdian, Mutrikoko udalak izadi 21 enpresakin herriko klima eta energia plana idazteko kontratua sinatu zuen. Legeak horrela eskatzen duelako, 2030 urtera begira, lortu beharreko hainbat helburu zehatz dira. Besteak beste, udal eta herriko kontsumoa 30% murriztea eta energia berriztagarrietatik kontsumoaren 32% lortzea. Hasteko, diagnosia egin zen eta argia, gaza, zein erregai kontsumoa ezagutu ostean ondoren parte hartze prozesua egin zen, herriko hainbat eragilekin. Eta guztien iritzi kontuan hartuta, ekintza plana zehaztu da klima aldaketaren ondorioak arintzeko, CO2 emisioak gutxitzeko eta horietako egokitzeko lehorteak, temperatura, itsaso igoerak eta abar. 7 lerro estrategiko diseinatu dira. Eta guztira, 89 ekintza, energia transiziotik hasi eta ingurune naturalean eta biodibertsitatean zainketaraino. Honek eskatzen du urtero ekintza plana zehatza egin beharko dela. Sortu den txostena udal lege langileekin partekatu da,
haien ekarpenak jasota eta horren gain ordezkari politikoekin ere kontrastatu da. Ekologia batzordean partekatu delako. Bukatzeko, herri aurkezpena egin zen eta dokumentazioa guztia udal webgunean dago. Mutriku herri bizigarri, loaren baitan. Eta gaurko plenoak, plana onartu ostean, 2 urtean behin horren inguruko balorazioa bidali beharko da Jaurlaritzari. Lanketak ezarritako helburuak betetzen goazela erakusteko. Orrun derrigozkoa da eta hori bio. Badakazuen honen inguruan zehose esateko, Jon Inigo? Ez, gisa da batzordian komentatu izan dela, eta orduan batzordian hon izan dian zein egotzeak entzun dugu, baina, hain esan dugu, Jonek horre izan dagoela, ez dakit. Guk planan dokumentua txostena ez dugu jaso, eta orduan batzorde hortan ez gauzenak, ez dugu irakurtzeko edo ikusteko aukerarik izan. Bugo borrian dagoela esaten baduzu, behidatuko dugu, baina... Guk hori izarik inen genunean emongetzan hori eta gero hola bilizan, bilatzeko. Baina ez dugu jaso eta, batzordean hon zeneak entzun zeuen, eta salperak eman zen entzun zeuen, baina dokumentua bisaltzia, bestiok ere irakurtzeko, biztaso bat emateko gutxenean. Eta hori zentzimaz, baina ados gozelan etzan, diagnostikoa eta gero gundakau bera plana ez. Eta gero ekintzak, jungo ez gero lantzen... Diagnostiko aurreko urtean edo aurkeztu zen, gero zen plan bat ingo zela, eta batzordean eman dira salpenak, baina plana bea ez dugu jaso. Bai. Arlo asko ikutu itxen hau, baina, azken baten geuk erun gero batzordian, azken gixenak. Bale, guantxe bisalduko izu. Bai, gure partetikan, berri hona dira, gure usten dugu beharrezkoa eta ezinbestekoa dela, olako klima eta energia plana. Jonek aipatu du nolan legez bete behar dugun, eta, horra azaldu ditzu, zenbat, barkatu. Ez nahi hasi, zoriontzen bebai nahia, animo eta sorterik handixena, gauza handixea da, jende gaztia gainera, interesa azaltzia, baudoleko kontuetan, eta, hori azteko, bai, markatu. Eta gero, Jonek azaldu du, kompromiso ugari, eta egin behar ugari daukala, daka ertz asko, plan honek, gauza asko ikutzen ditu, udalan egunerokotasunean, aipatu du, neurri zehatze energia kontsumoari buruzko neurri zehatzetikan hasita biodibertsitatean bukatuta, ez? Guk opa dioguna da plan honi, ibilbide osasuntzu bat eta benetan, Jonek azaldu bezala, udalak oso aintzako hartzia, bertan agertzen dira zen bai baldintzak eta bai egin beharrak. Espero dugu ekintza planak urteroko hor plantatzen diren gauzak betetzen joatea. Eta hor berak azaldu duen kontsumoa, energi berriztagarrien azalpena eta horrek betetzea. Ez da erronka erraza, baina ikusiko dugu. Azkenean da zeharkako batzordian azaldu zen bezala da zeharkako eta osotasunezko begirada bat, bai udal barnean eta baita norbanakoei. Norbanakoei bai heltzen digu, gutako bakoitza heltzen digu. Beraz, ikusiko dugu zer ematen duen. Oso ondo, bosketa jungo geha orduan. Mutrikuko klima eta energia planaren aldeko bozkak? Hau batez onartzen da. Eta azkenengo puntua erregu galderak. Maiko baten batek zehose esateko? Gure aldetik aurreko plenoan komentatu duen, eta berriz galdera, askiako ere inguruan ia zoze moitxudan edo... Ez, erantzuna berdina ez eskua da, eta mogitzen deun momentuan jakinaraziko dugu, esango zatzue, hasi gehala. Gure partetik jakin nahi genuke arrazoi bereziren bat badago edo egunerokotasunekin lotutako gauza bat izan den gai honekiko. Azkeagako gaiari buruzko diot. Usten dugu, guretzako bai gai garrantzitsua da. Orduan, ez dakigu arrazoi berezi bat dagoen edo ez gehala jatzen edo
Arrazoi berez isa handikan gaixai ez, Hori da, bai, egunerakotasunean beste mila gauza dakau eta handik ez geha jau. Baina orduan esan genduen, ere, hitz eman genduen, hasiko ginala bentzat, mohitzuko ginala, gure borondatia bazala mohitzia eta jarriko geha. Ondo, bai, guretzako azkenean berreztu, azkenean uste dugu merezi duela alegina, uste dugu izan daitekela Azkiaga eremu hori aizialdegune, elkargune, naturgune, ondaregune eta babesgune galanta bat etorkizunei begira. Oina azaldu da klima eta energia plana. Osea, hor dakau ertz bat benetan garrantzi eta bultzada handi bat eman ahal liokena gure herriko energia planari. Eta benetan eskertuko nuke alden eta bihotzondanakin hartzia kudeak eta hori. Ze uste dut urrengo bai gurea, bai urrengo beldagoen erizak eskertuko duela. Eta jabetzen gara, oin azken aldizan, azken urteotan, mutuko egin dola alegin oso handixa, azpiegitura, jaso ditugun azpiegitur batzukin. Konbentua dela, merkatu plaza dela, gainanok frontoia dela, guk eskatzen duena da, pizkat honi bai lehentasuna. Lehentasun, guretzako bintzata, lehentasun maila gutxinez berdina, garrantzi mailan. Horregaitzik, eskertuko genuke. Bueno, besteik espaldin badakau, bukatutzat emango dugu gaurko osoko bilkura, da, eskerrik asko horreotiarren eta maiatzean ikusiko gea berriz.